Inbiomedeko zuzendaritzak goizean agertu die langilei Jaurlaritzaren proposamena, baina patronoek proposamenaz duten iritzia azaldu gabe. Patronatuak, hau da kutxak eta diputazioak, atziluntzen egin zuten eskaintza aztertzeko lehen bilera. Kutxak ez du ezer jakinerazi proposamenaz duen iritziaren inguruan. Diputazioak bere aldetik, bozeramalearen bidez, bere jarrera kaleratu du, Inbiomed kutxaren ekintza sozialari dagokiola eta finantziazio konpromezuak bete ez izana leporatuz. Kutxak garbi dagoena dela bere garaian hartutako konpromisoei ez diela eusten. Jaurlaritzaren jokabidea ere ez du egoki ikusten. Bideragarritasun plan bat landu dezagun guztion artean, eta sar dadila, Inbiomed bezalako proiektu interesgarri bat, eta behar beharrezkoa, Gipuzkoarako eta Euskal Herrirako, sar dadila ikerkuntzaren sare publikoan. Jaurlaritzak uste du, Inbiomedek beste diru iturri batzuk bilatu beharko lituzkela, Euskadi, Espainia zein Europar elkartean ikerketarako dituzten diru laguntzak eskatuz, proiektu zehatz eta bideragarriak aurkeztuz. Presaka jo zutela laguntza eske Jaurlaritzaren gana, eta bizkortasun berberarekin uste du Jaurlaritzak erantzun beharko luketela eskaintza onartzen duten jakinaraziz.